Kultura ispilu bat da, nor garen erakusten digu, eta aldi berean gure praktikarekin osatu egiten dugu. Kultura hori guztia da, irakurtzea, idaztea da, entzutea, kantatzea da, ikustea, antzestea da, aditzea, pentsatzea da, egotea, egitea da, hartzea, ematea da. Hartzea ematea da lema hartu genuen kontuten, abiapuntu bezala, eta burui buelta asko eman ondoren, esku batzuk irudikatzi pentsau genuen. Hartu emanakin zer ikusixea ondixe daukelako, eta aparte bisok artista bezala eskuk dauzkeulako tresna importantena, esku hoxekin pentsau genuen, ez? Eta bestetik kartelaren genuen oso manuala izetie, ez? Artesanala. Eta eskulana izetie horre importantie. Udanek jarri zitunen eskuk mise gainen, horra nintzen kolas modun eiken euskal musikarin portada batzuk itxasten, gero Durangoko azokan lehen hauko kartelak itxatxik genituen hor kolas modun. Eta hor oso kurios izan zen, ze ikusi genuen nola lan behak zeuken bihotz forma, ez? Eta horra hasi ginen hitz egiten horri buruz. Azkenen bihotzak ze funtzio dauken, ez? Gure gorputzen eta odola gorputz guztia ematea da.